Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, funtzio arrazionalaren grafika egingo dugu. Funtzio hau irudikatu behar dugu. Horretarako, beste bideo batean, kalkulatu genuen definizio eremua eta bere asintota vertikala. Hemen egongo da. Gero, kalkulatu genuen ere beste bideo batean, asintotak horizontalak eta zeilarrak. Horizontala ez zegoen eta zeilarra hau izan da. Vale? Eta gero, monotonia egin genuen beste bideo batean, hemen egongo da, bai? Gorakortasuna, berakortasuna, eta kalkulatu genuen 0,0 dela maksimoa eta minimo bat zegoela 2 lagun. Orain, datu hauekin irudikatuko dugu funtzioa. Batzutan, asko kostatzen zaizue hau. Vale. Orduan, batzutan ere, ebaki puntuak komenigarria dira kalkulatzeko. Zer dira ebaki puntuak, ardatzekin? Isa 0 denean, zenbat da i? Ezta? Eta gero, i 0 denean, zenbat da isa? Bai? Kasu honetan, ez dugu informazio gehiago aterako. Zergatik, isa 0 denean, hau da 0,0 eta da gure maksimoa. Eta i 0 denean, bakarrik aterako da ere isa 0. Orduan ez dago beste punturik. Bakarrik 0,0. Orduan, informazio hau irudikatuko dugu. Bale, hasiko gara. Asintota vertikala dago batean. Eta dakigu alboko limitea kalkulatu ondoren, ezkerraldetik minus eta eskuinaldetik plus. Orduan, gero, asintota zeilarra. Asintota zeilarra ja irudikatu genuen, 2 puntuekin, pasatzen da minus bat 0tik eta 0 batetik. Gogoratu ez jarraituak egitea. Vale? Urrengo datuak, maksimo 0,0 handago, eta minimoa 2 lau. Hau da, 2 lau. Bai, 2 eta lau. Gutxi gora bera, hemen egongo da minimoa. Bai, hau izango da maksimoa, hau izango da minimoa. Bai, kalkula dezakegu kurbadura bigarren derivatuarekin. Baina, informazio honekin eta asintotarekin nahikoa izango da jakiteko hemen plus infinitotik minimora eta gero igotzen da, baina asintotara hurbiltzen. Ikutu barik. Hemen gauza bera, bai, maksimora eta gero hurbildu behar gara asintotara. Eta hau izan dugu da gure grafika. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.